Eta parinarekin jarraituz, orain beste zatiketa bat. Bueno, ontsa saiatuko naiz egiten ia hirurak segitu nahi duten. Bideo pizkat luzea geratuko da, baina niretzako pizkat errezago izango da. Hasiko gara. 7,2 biderabar -6 dana berriru zati 5,3 bider 10 -9. Bueno, lehenengo berrirengo dugu. Eta da. 7,2 berriru bider 10 zati 5,3 bider 10 -9. Vale? Orain zatiketa egiten dugu. 7,2 berriru zati 5,3 bider 10 ken -9. Berretzen arteko kenketa egiten dalako. Bai? Eta geratuko da 7,2 berriru bider 7,2 bider 7,2 zati 5,3 berdin hemen daukaguz 70, 42 llegatuko gara, ez? 42. 42. Ondoko 70,42 bider 10 -18 gehi bederatzi -9. Orduan geratzen da 7,042 bider 10 zenbakia txikitu dugunez berretzaileari kendu behar digu bat. -9 ken bat -10. Vale? Orain besteak. Bueno. Piskaleko gehiago izateko. C. 7,46 bider 10/5. Ken 1,4 bider 10/6. Gehi 5,2 bider 10/4. Berdin. Bueno. Hemen hiru berreketen artean, berretzaileak 4, 5 eta 6 izan da, erabaki behar dugu, danak zelan ipini. Edo ber 4, edo ber 5, edo ber 6. Vale? Berdin dio, Batzuk nahi izango duzue ber 6, beste batzuk nahi izango duzue ber 4, ber 5 urazki, erdian gertzen denak igual inopez. Bueno, banik enko ber 5-teaz. Vale? Bueno, horren daukagu. Zehatxik, berdin dio, Ez dago inolako arrazoi, nidak dakidalako zen urtengo dan, eta zebez, Orduan, 7,86 bider 10/5, ken, hemen 10/5 ipintzekotan, 6-ri 5-era llegatzeko bat kendu diogu. Vale? Beraz, txikitu badugu berretzailea, zenbaki handitu behar dugu, beraz, 14. Gehi, 10/5, berretzaili gehitu diogu bat, beraz, zenbakia txikituko dugu, 0,52. Eta egin behar dugu, 7,46 ken 14 gehi 0,52 dana bider 10/5. Bai? Orduan, egiten dugu hauze dana, bai? Eta geratuko da minus 7,46 0,52 sortzi iru sortzi eta malauken hau 2 6,5 bider 10/5 babitzu geratu da ondo idazkari zientifikoan benetan nenekiela vale? Gertarek hemen arrazoren bat egotia hau kalkulo egiterakoan txarto egin badot, zuek zuzendu zenbaki hau. Vale? Prozesua da importantena. Bueno. Eta maitzeko azkena. Bueno. Idatzikot beste modu batean hobeto ikusteko zenan nengo ditu gauza. Eta gaina ikusten da hobeto. Zatiki moduan. Ber -12 gehi 7 bider 10 ber -9 zati, goian parentesia ez da beharrezkoa, beraz kenduko dugu.
zazpi bider amar ber 6, ken bost bider amar ber bost. Orain, goian dagoena, apartitzen dugu, eta gero behian dagoena bebai. Zein berretzaile ipiniko gu, minus behatzi edo minus amar, nahi duzuena. Amar ber, minus amar adibidez. Orduan, hiru bider amar ber minus amar, gehi, amar ber minus amar ipintzen badugu menos behatzi ordez, menos behatzirik kendu diogu bat minus amarrera llegatzeko. Beraz, hau handitu behar dugu zenbakia, hirurogeita hamar. Eta behian ipiniko gu bost, adibidez. Izango da, amar ber bost, beraz, txikitu dugun 6tik bostera kendu bat, beraz, hirurogeita hamar ipiniko dugu, ken bost bider amar ber bost. Orain, hiru gehi hirurogeita hamar dana bider amar ber minus amar, eta hirurogeita hamar ken bost bider amar ber bost. Orduan geratu da, hirurogeita hamairu bider amar ber minus amar, zati, hirurogeita bost bider amar ber bost. Orain, zatiketa izten dugu lanik, bider amar ber eta berretzailen kenketa. Minus amar, ken bost, bale? Orduan, hirurogeita hamairu zati hirurogeita bost, bai, hiru zifrakin, 1,123, bai, 123. Beraz, 1,123 bider amar ber minus amabost. Eta maitu dariketa.